Nafarroko gizarte elkarteen plataforma osatzen duten erakundek, pobreziaren aurkako sarea, ekonomi solidario eta alternatiboen sarea, gobernuz kanpoko erakunden koordinadora eta Zerminek agerraldi egin dute, datozen hauteskundei begira alderdi politikoi egiten dizkieten eskaerak publiko egiteko. Abiadura handiko trenaren lana gelditzeko eskatu dute azpiegitura honen aurkako borrokaren 30. urteurrenean. Gobernuak aldatu egingo du jakinarazpen elektronikoak bidaltzeko sistema. Igelzero digitala programaren 2. ediziorako epea zabalik esperientziarik gabeko personak web garapenean trebatzeko. Foru komunitateko 21 elikagai enpresa Madrilen egingo den gourmet aretoan egongo izango dira datorren ostegun arte. Gobernuak diruz lagunduko ditu euskerazko eskolaz kanpoko kultur jarduerak. Juduen kanporatzea apirileko Nafarroko Artxiboko mikroerakusketaren protagonista. Bizikletak konpontzeko eta mantentzeko laguntzak eskatzeko epea gaur ireki da. 2303 ikasle irten dira kalera matematikatik hiria begiratzera Kale Match udal programarekin. Iruñeko udalak liburua argitaratu du egile berriendako euskerazko 32. literatur lehiaketaren lan saridunekin. Baztan bidasoko pensionistak mugimenduak deituta elkartaratzea egin zuten atzo beran. Baztango EH Bilduk herri batzarra eginen du apirilaren 19an Arizkunenean. Literatura geraldien zikloari segide emanez apirilaren 21an arratsaldeko 6an Joseba Sarrionaindia idazleak egoerak eta liburuak izeneko hitzaldia emanen du berako liburutegian. Gaur goizeko 11etan Iruñako geltokin Nafarroko gizarte elkarteen plataforma osatzen duten erakundek, hau da pobreziaren aurkako sarea, ekonomia solidario eta alternatiboaren sarea, gobernuz kanpokoen koordinadora eta Zerminek agerraldia egin dute datozen hauteskundei begira, alderdi politikoei egiten dizkieten eskaerak publiko egiteko. Esaten dute gizakia berez berekoia dela. Eta hala ere, lehenengo zena elkarlana da. Taldeak beti eutsi dio bizitzari. Aspalditik dakigu elkartasunak batzen gaituela. Eta pandemia honek berretsi egin du. Distantzia gora behera. Gauza batzuk inoiz baino beharrezkoagoak dira. Elkarlanerako ordua da. Biriatuko udaletxearen aintzinean abiadura handiko trenaren kontrako agerraldi masiboa egin dute mugaren bi aldetan egitasmo honen aurka azken 30 urte hauetan agertu diren mugimenduek. Azpiegitura honen aurkako borrokak bizi dugun krisi ekosozial hontan inoiz baino zentzu handiagoa duela aldarrikatu dute eta lanak gelditzeko eskaera egin dute bertaratu direnek. Bioaniztasunaren galera eta krisis klimatikoaren aurrean geroz eta pertsona gehiago guztiz bestelako norabide bat hartzearen urgentziaz jabetuz doaz. Kapitalismoarekin bukatu eta pertsona guztien oinarrizko beharrak albidetuko dituen desazkunde justu eta elkartasunezkoa antolatuz. Natur ingurunearen osasuna eta pertsona guztien zaintza erdigunean jarriz, gertutasunean eta nahikotasunean oinarritutako jendarte eta ekonomia ekofeminista eredu berri bat eraiki. Guztion elikadura burujabetza helburu, agroekologia oinarri, landa eremuak eta komunitateak egiazki babestuz, batu lurraren alde. Atzeterik ez! Nafarroko gobernuak aldatu egingo du komunikazio eta jakinarazpen elektronikoak bidaltzeko sistema. Hortzegun hontetatik apirilaren 20tik aintzinera gaitutako helbide elektroniko erabiltzeari utziko dio. DEH gaztelaniaz eta gaitutako helbide elektroniko bakarrean utziko ditu. Postontziori erabilerraixagoa da eta gainera beste administrazio publiko batzuen komunikazioak eta jakinarazpenak konsultatzeko aukera ematen du bertzea bertze estatuko administrazio orokorrarenak. Aldi iragankor labur bat ezarri da eta epe horretan gobernuko unitate batzuek
DEH erabiltzen jarraituko dute bertze Nafarroko Foru Ogasunak, baina maiatzaren batetik aintzinera jakinarazpen eta komunikazio guztiak DEH-un bakarrik utziko dira. Administraziorekin harremanak bitarteko elektronikoen bidez izatera behartuta dauden persona eta entitatek, hau da enpresak, elkarte, profesionalak eta abar, ez badute oraindik DEH erabiltzen postontziz aldatu beharko dute eta jakinarazpen baduten bakoitzean mezu elektroniko bat jasotzen jarraitu nahi badute, DEH-un sartu eta nirekin harremanetan jartzeko datuak atalean helbide elektronikoaren eremua bete. Gainerakoentzat konsulta errazagoa izango da, ez baitute sisteman alta eman beharko, nahiko izango da klabe edo ziurtari digitala izatea eta honako urrats hauek egitea. Eskaera betetzean adierazi erantzuna bitarteko elektronikoen bidez jaso nahi dela eta helbide elektroniko bat eman jakinarazpenaren oharra posta elektroniko bidez jasotzeko. Nafar Lantzaren Nafarroko Enplegu Zerbitzuak Eskubide Sozialetako Departamentoren mendeko erakundeak izen emateko epea ireki du Igelzero Digitalak programaren bigarren ediziorako. Ekintza berritzaile horren helburua da web garapenaren arloan beste esparru batzuetako profesionalak prestatzea. Beren ibilbide profesionala programatzaile informatikoaren profilera birbideratzeko gaitasuna emanez. Egungo lan merkatuak asko eskatzen baititu. Prestakuntza hori praktikaren bidez ikasteko eta proiektua garatzeko metodologian oinarritzen da, aldez aurreko prestakuntzarik behar ez duten ikasleak prozesu osoan zehar egongo dira lagunduta eta prestatzaile taldearen banakako jarraipena egingo da. Nanoko profesionalez osatua. Hainbat elikagai sektoretako 21 enpresa nafarrek hartuko dute parte apirilaren 20 arte ostegun arte Madrilgo IFEMA erakustazokan egingo den Gourmet azokaren 36. edizioan. 14 enpresa elkartuta joango dira Nafarroko gobernuak finantzatutako eta Intia enpresa publikoak kudeatutako estandean. Nafarroa Reino Gourmet irudiaren pean eta beste 7 banaka joango dira. Itziar Gomez Landagarapeneko eta Ingurumeneko Kontseilariak areto irekian parte hartu du eta Nafarroko enpresa parte hartzaileek bisitatu ditu. Goztira 14 enpresa elkartu dira Comercial Leframa eta Precocinados Fridela artisau elikagaien egilea, Conservas el Navarriko, Conservas Pedro Luis, landare konserben sektorean, Etxenik eta Katealde ahate tantzararen produktuak egiten dituztenak, La Casa del Bacalao, Bakaio Gazia, gazgabetua eta sukaldatua lantzen dutenak, azeituna sarasa, oliba eta ozpinetakoak, ekolo produktu ekologikoak, zuku marmalada eta konserba ekobinal, ozpin tradizionalak organikoak, bodegas inurrieta eta lakteos goxua. Gainera, Nafarroko beste 7 enpresa banaka bertaratuko dira, Congelados de Navarra, Berleal, Frisa, Conservas la Catedral de Navarra, Familia Cirsus, Grupo La Navarra, Licores Baines eta Behortu. Hezkuntza Departamentoak euskarazko eskolaz kanpoko kultur jarduerak bultzatzeko diru laguntzen deialdia argitaratu du. Nafarroko aldizkari ofizialean, diru laguntzak 2 helburu ditu, batetik eremua ez akademikoetan euskararen erabilera sustatzea, eta bertzetik ikasle euskaldunak motibatzea euskarazko kultura ekoizpenean inplikatuz. Deialdi honen bidez, diruz lagunduko dira eskola ordutegitik kanpo, eskola esparruaren barruan zein kanpoan egiten diren disiplina artistikoetako, antzerkia, kantua, bersolaritza, poesia, ikuskizun edo lehiaketa kulturalak eta eskolaz kanpoko jarduerak, bai eta herritar guztientzat zabali dauden eta euskara hutsean egiten diren jarduerak ere. Kanpoan geratzen dira ikasturte amaierako eskola jaiak, euskara hutsean egiten ez diren jarduerak edo eskolako oporraldietan egiten diren jarduerak. 525 urte bete ditu kristautasunera bihurtzea onartzen ez zuen biztanleria judua Nafarroko erresumatik kanporatu zutenetik. 1488an gertatu zen eta gai hori hartu du Nafarroko Errege Artxibo Orokorrak apirileko mikroerakusketarako. Ekitaldi horrekin lotutako dokumentu batzuk jendaurrean jarriz. Zehazki ketuba edo ezkontza kontratu bat erakusten da hebrear eskrituran, Tafallako kontzejoak Tuterako hiriari bidalitako gutun bat. Gaztelatik kanporatutako juduak Nafarrora iristeari buruzko jarrera adosten duena.
edo kristautasunera bihurtutako tuterako judu bizilagunen erroldaren kopia bat. Nafarroko erresumatik juduak kanporatu zituzteneko 525. urteurrena, hau da 1488, erakusketa formatu txikiko erakusketa da, sarrera libre da eta debalde, eta apirileko egun guztietan egongo da zabalik, Nafarroko artxiboko beko galerian goizeko 10:00 arratsaldeko ordubitara eta 5:00 8:00. Bizikleta konpontzeko eta mantentzeko laguntzak eskatzeko epea gaur ireki da martxoaren 7ko ebazpenean ezarritakoaren arabera. Diru laguntza urriaren 2 arte eskatu ahal izango da eta gehienez 50 euroko izango da persona eta bizikleta bakoitzeko. Konponketak kanpainarekin atxikitako 32 tailer nafarretako batean eskatu eta burutuko dira eta zerrendori webgunean konsultatu ahal izango da, gaztelaniaz eta euskeraz. Bertzalde, tailerre gehienez 4 hilabeteko epean egin beharko dituzte konponketak, horretarako epe muga urriak 31 izanik. Persona erabiltzaileek euren eskaera egoerari buruzko konsulta telematikoki egin ahal izango dute. Eta nabarmentzekoa da, aurreko kanpainetako persona onuradunek ezin izango dutela parte hartu edizio honetan. Konponketen esparruan balaztak, aurreko koadro eta urkila, errodamenduak, kateak, pinoiak, platerak, martxak aldatzeko gailuak, gurpil azala, ganberak, aulkia zela eta bateria konponduko dira. Gainera ekipamenduen eta osagarrien instalazioarekin lotutako alderdiak barne hartzen dira, esaterako argiak, timbreak eta loi babesak. Bestalde diruz lagundu ahal izango dira, aurrentzako aulkien erosketa eta instalazioa. Bizikleta konpontzeko eta mantentzeko laguntzak eskatzeko epea gaur ireki da martxoaren 7ko ebazpenean ezarritakoaren arabera. Diru laguntza urriaren 2 arte eskatu ahal izango da eta gehienez 50 euroko izango da persona eta bizikleta bakoitzeko. Konponketak kanpainarekin atxikitako 32 tailer nafarretako batean eskatu eta burutuko dira eta zerrendori webgunean konsultatu ahal izango da, gaztelaniaz eta euskeraz. Bertzalde, tailerre gehienez 4 hilabeteko epean egin beharko dituzte konponketak, horretarako epe muga urriak 31 izanik. Persona erabiltzaileek euren eskaera egoerari buruzko konsulta telematikoki egin ahal izango dute. Eta nabarmentzekoa da, aurreko kanpainetako persona onuradunek ezin izango dutela parte hartu edizio honetan. Konponketen esparruan balaztak, aurreko koadro eta urkila, errodamenduak, kateak, pinoiak, platerak, martxak aldatzeko gailuak, gurpil azala, ganberak, aulkia zela eta bateria konponduko dira. Gainera ekipamenduen eta osagarrien instalazioarekin lotutako alderdiak barne hartzen dira, esaterako argiak, timbreak eta loi babesak. Bestalde diruz lagundu ahal izango dira, aurrentzako aulkien erosketa eta instalazioa. Iruñeko udalak gaur aurkeztuko du egile berriendako euskerazko 32. literatur lehiaketako lan saridunak jasotzen dituen liburua. Liburuki hori egile berriak udal bildumako 35. da. Karrikiri elkartea lehiaketaren antolatzailetako bada eta bertan eginen da poesia modalitatean saritutako Ventura Ruiz, Raquel Pardo eta Malen Altzuarten lanen aurkezpena. Castillo Suárez poeta izanen da aurkezlea. Liburukerianen aurkezpena osatzeko apirilaren 28an astearterekin bigarren saio bat eginen da narrazio laburreko modalitatean saritutako lanekin. Jose Aldasoro, Iker Tubia eta Inara Tirapu izan dira kategoria hortako saridunak. Aurkezpena Mailean Etxoperenak kazetari eta egileak eginen du. Bi aurkezpenak 7:30 eginen dira Karrikiri elkartearen egoitzan, Xabier Kalea 4. zenbakian. Poesia modalitatean saritutako lanak honako hauek izan ziren. Ventura Ruizen Heriotza likidoa, Raquel Pardoren Poesia kabi eta hilobi, eta Malen Altzuarten Bazaren enean Paradoxa zara. Sari nagusi hoiekin batera epaimaiak 3 aipamen beresi eman zizkien Itziar Agirre Sagasetari. Sartu ez dena ezin atera lanagatik. Inigo Satrustegi Andresi nirea dudan zura guzuek haiek bat lanagatik eta Odei Ruiz Sarriasi ilaunak lanagatik. 6 lanak liburuan argitaratuta daude. Bastan Bidasoko pensionistak mugimenduak deituta elkartaratze egin zuten atzo, Berako Tokiona Institutoaren atarian.
Osasun arreta eta lan baldintza duinak eskatu dituzte baita bizi duina izateko gutxieneko pensioa 1.080 eurokoa izan dadila ere. Maiatzeko udal hauteskunden harira Baztango EH Bilduk herri batzarra eginen du datorren asteazkenean apirilaren 19 arratsaldeko 7 herritan Arizkunenea kulturetxean Elizondon. Hauteskundetako zerrenden proposamena eta berrespena egin ondotik, herri programaren lanketari eta hauteskunde kanpainaren prestaketari ekinen dio udal taldeak. Literatura geraldien zikloari segide emanez, apirilaren 21 arratsaldeko 6 Joseba Sarrionaindia idazleak egoerak eta liburuak izeneko hitzaldiak emanen du berako liburutegian. Euskaraz irakurtzeko ohitura eta zaletasuna zabaltzea, herritarren euskarazko kultur kontsumoa indartzea, euskal liburugintza indartzea, liburutegi publikoen erabilera bultzatzea eta esperientzia literatorioak konpartitzea da literatura geraldiak programaren helburua. Datorren astean apirilaren 26 asteazkenean idazleen gorputzak solasaldia eginen dute Eider Rodriguezekin Elizondoko liburutegian arratsaldeko 6. Biharamunean apirilaren 27 ortzegunean Nerea Ibarzabalen Bar Gloria liburuaren inguruko solasaldia eginen dute Arantzako liburutegian arratsaldeko 8. Baztango udalak, Bortzigitako euskara mankomunitateak, Nafarroko iparraldeko euskara mankomunitateak eta Sakanako mankomunitateak antolatu dute literatura geraldiak programa hau.